egin dezagun otoituz. Hoi jainko, muga jarri zenion, orainko bizitzaldiari, betiko bizirako sarrera irekiz. Apaiki eskatzen dizugu, ezarraraz dezazula zure errukiak erraziaz, Genoveva zure sarritzariaren izena, bizitunen liburuan. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. San Pablo apostoluak Filipotarrei. Senideok, guk zeruan dugu gure herri, eta itxaro, handik itxaroten dugu salbatzailea, Jesu Kristo gure jauna. Berak aldatuko du gure gorputz ezer ezau, bere gorputz aintzatsuaren antzeko eginez, gauza guztiak menperatzeko duen indarrez, jauna esana. Jauna zuekin, Jesu Kristoen evangelioa Santuaren liburutik. Aldiatan, Jesusek honela esan zion jende taldeari, aitak ematen didan guztia nigana etorriko da, eta nigana datorrena ez dut kanpora botako. Zerutik ez baina iztaitxi nire nahi egiteko, bidali nauenaren nahi baizik. Eta hau da, nik bidali nauenaren nahia, eman didanetik ez dezadala ezer galdu, baizik eta piztu dezadala azken egunean. Hau da, nire aikaren nahia, semea ikusten duenak eta harengan sinisten izan dezala betiko bizia, eta nik piztuko dutura azken egunean. Jaunak esana. Heriotza, baina gauza ziertoa horik ez dago. Denok dakigun gauza da, hilkorra gerela, gure izaera halakoa dela. Denok hilko gerela. Ez dakigu noiz, nola, non gertatuko den, baina badakigu hil beharra daukagula. Eta errealitate hori esateko modun, gure begi aurrean behin da berriz jartzen zaigu, naiztagu beste nonbaitera begiratzen saiatu. Halakoa baitera, gure izaeraren parte bat baita, hilkortasuna, hil beharra daukagula. Hala ere, heriotza aiatzen zaigu guztitan, gertutik heriotza ikustea, sumatzea, suertatzen zaigun aldiro horrek mina sorrabazten dute bihotzean. Separazioa delako, maite ditugunak ikustetik ez ikustera, haiekin ez egotera pasatzen eralako. Eta esan genezake, min hori, sentimendu hori, naturala dela baita ere gure bihotzean. Eta heriotzak ere zer pentsa
ematen digu guztioi, pentsarazten digu, zer geran gure izaera hilkorra dela dakigu bezala, heriotzaren ondoren zer datorkigun pentsatzea, konsideratzea, baita ere gure izaeraren parte bait da. Gu zer geran, gu nor geran, gu nondik gatozen, gu norakoa zen, galdera guzti horiek gizaki guztien bihotzean bai daude. Edozein tokitakoak direla ere, edozein kulturatakoak edo erlijiotakoak direla ere, edozein garaietan bizitu diren arren. Esan genezake, gerta daitekela, ez pentsatzea, beste norabaitera begiratzea, baina galdera sakon horiek beti hor izan ditugu bihotzaren barnean. Jesusek erantzuna eman nahi digu. Guri kristau hori zer geran, nor geran, nondik gatozen, Jesusek erakusten digu jainkoiko on batek egin gaituela. Maite gaituelako egin gaituela. Mundu hontan eta gero ere zoriontsu izatea nahi duelako. Guk zoriona izan dezagula. Eta gainera esaten dugu jainkoiko on hori errukitsua dela, guretzako aita bat bezala dela, hartzai on bat bezala, ere argi bakoitza ezagutu eta maitatzen duena, gauza guzti horiek erakusten dizkigu Jesusek. Guk alde batetik gure izaeraren inguruan, guk zer geran pentsatzen dugun aldiro argitasun bat izan dezagun. Berak esaten dugu, ni naiz munduko argia, argia eman nahi baitigu gure izaeraren inguruan. Eta heriotzaren ondoren ere, Jesusek erakusten digu, egin gaituen jainkoiko on horren aurrerakoa zela. Eta ez digu esaten guk ikara izan dezagun, baizik eta kontrakoa erakutsi nahi dugu jainkoiko hori ona eta errukitsua dela. Nahi duelako, naiz eta guk mina sentitu gure hilakoa galdu ditugulako, ez dezagula sekulan esperantzarik galdu. Jakinik gure hilako horiek bere ganari joa zela. Berak erabateko zoriontasuna eman nahi diela, eta gainera handik gure alde egin dezaketela. Gaurkoan, Genobeba despeditzera hementxe elkartu bera, pentsamendu guzti horiekin, heriotz bere bizia eskartuz, berak egindako guztiak, familien, herrin, berak egindako gauza guztiak bihotzean, mantenduz bakoitzak bere bizipenak, bere oroitzapenak, hortxe bihotzean gordetzen ditu, eta horiek balio izugarria daukate. Oraindik nahiz eta pertsona ez egon, baina nolabait ere gure bihotzean gelditzen da. Eta bestaldetik ere, Jesusek transmititu nahi digu itxaropen hau nik nolabait ere inialak ditu baita ere transmititzeko. Jesusek nahi du esperantza izan dezagula. Bere eskuetan utzi dezagula Genobeba. Goiko zeruan jainkoiko onak hartu dezan, eta handik Genobebak gure alde egin dezan.
egiten dizkizugun eskariak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Afalondoan berdin, kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien.
errukizat izan duaren, guk guztio betiko bizitza egitxe ezagun, jangoikoaren Ama Maria doaksuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizati guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gure zentzagun, Jesu Kristo zure semearen bidatez. Honen bitartez, honekin eta honetan, zuri aita jangoikoan guztiz horri, Espiritu Santuarekin batean, osne eta aitza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsean jarraituz, bildu talde esamate zabatu. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, emaiguzu bakera gure gogotan, zure errukian eskertikatik garri bizi daitezen, eta eskuarduetan sendo, betiko zorionaren itxarotenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluen bakea guztien duzuen, bere bakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez, gure fikatuei, eta zure gogoak bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasuna, errege bizi baitzera, gizaldi eta gizaldaketan, jaunaren bakea beti zuekin. Eta eskurik eman gabe, emaiozu bakea. Jangoikoaren bidotxa, zuketzen duzun komunikatua. Ona hemen jangoikoaren bidotxa, ona munduko bekatuak kentzen duena, zoriontsuak jaunaren mailaretuak.
eta familiaren izenean, eskerrik asko gaur honea etorri guztioi, familiari gure samin hauetan laguntzera, Jangoikoari gure senidearen aldea regutzera, eta Genovevari azken agurra egitera. Muchas gracias, en nombre de la familia, en nombre de la parroquia, a todos los que habéis acudido hoy aquí, a acompañar a la familia en estos momentos de dolor, a rezar a Dios por el alma de nuestra hermana y a despedir a Genoveva. Eta orain bukatu aurretik, azken erresponsoa egin bezala. Kyrie eleison, gure aita. Sakrifizioen bidez garriturik eta pekatutik askaturik, irits bezala biztu eraren betiko zorionak, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, bedika zaitzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak